inguruko herriek bezala, Euskal Herriak ere izan du baladak edo erromantzeak sortzeko joera. Ahozko beste poesia gehiena bezala, kantatzeko eginiko poesia da, baina gaur egun ohitura hura galtzear dago. Ohitura hura hobekien gordetzen da itsasertzeko herrietan, Donibane Lohizunen esate baterako, eta erakunde zaharren inguruan, Arantzazun edo Arraten adibidez. Arraten aldarea erramuz jantzirik, lirio zuririk, lirio gorririk, antxe kantatzen dabe salbea ederki, neu ere araxe noa ikasi ahal baneki. Gauean salbea eta goizean mezia, Virginia arrateko zeruko loria, arrateko zelaiko bai Florida dia, handixe gora dago zerura bidia. Euskal baladetan evoluzio nabarmena izan da. 15. eta 16. mendeetako baladetan epikotasuna indartsu agertzen da. Kontaerak garrantzia handia dauka. Gainera kontaera historikoak dira. Pertsonak eta lekuak gauza zehatzak dira. Haide nagusien arteko gudu tragikoak eta haien ondorio tristeak kontatzen dizkigute. Argi izarrak irten du zeruan goian, ostantzean. Bergara rok hasi dira traizio batean asmatzean. Euren artean diotela, erre dezagun mondragoe, lasterka sar gaitezen kantoi zarratean. Haien bizarrak ikaratu zirean armekin ezin zuten egin ezer. Eresi izeneko kantak ere ezagunak dira. Kanta hauek norberaren zoritxarraz edo maiteak nozitu duen gertaera triste bati buruz kantatzen ziren erostak dira. Arren ene andere milia lasturko, mandatariak egin dit gaiztoko. Zerutik jausida abea jo du lasturko dorregorena. Eroan ditu hango jauna eta anderea. Bata lehen, gero bestea. Bidali dugu zeruetara karta, arren daigula gure anderea. Mondragoeri hartu diot gorroto, Gipuz andereak hartu ditu gaizto. Iturriotz kalean, andere Maria Baldako. Arte kalean, andere Oianda Gabiolako. Errebalean, andere Maria Lasturko. Hamazazpigarren mendean epika joerako baladak gutxituz doaz, eta lirikarako joera garbiago nabari da. Hauek ere kontaeran oinarritzen dira, baina pertsonak, lekuak eta garaiak zehazten ez direnez, kontaera asmatuak dirudite. Elkarrizketa oso garatua daukate. Balada epiko lirikoak direla esan daiteke. Rodatzen ari nintzen, ene salan jarririk. Aire bat entzun nuen itsaso aldetik. Itsaso aldetik, untzian kantaturik. Brodatzea utzirik, joan nintzen amagana. Ea aterako nintzen gibeleko leiora. Gibeleko leiora, itsasoko aldera. 18. menderako, epikarik ez da apenas geratzen. Balada gehienak lirikoak dira. Balada lirikoak, konta poesia izanik ere, gaiak simbolopean agertzen ditu, kontakizunean baino areago. Balada lirikoetan elkarrizketa nagusitzen da. Hauxe da herri poesiarik zabalduena, eta batzuen iritziz, landuena eta ederrena. Eri nauzu bihotzetik, esaten dizut bi hitzez. Sukartxarak harturik nago, zu ez izan beldurrez. Otoi, otoi, zuk sendan azazu, hilez nadin penez. Baladetan, kontakizunari dramatikotasuna emateko, pertsonaien sentimenduak
elkarrizketaren bitartez adierazten dira. Narratzaileak askotan, ia ezer aipatu gabe, ustekabean, beste leku edo garai batean kokatzen gaitu. Izaditik edo eguneroko ingurunetik hartutako sinboloek garrantzia handia daukate. Bai koloreez, bai hotsez, bai sentimenduez, testu inguru bat osatzen baitute.